Ibai Larrea, Iasko txapela defendatzera. Bai, bueno, defendatzea erten ingoa, gero ez dakitxe eta ertengoa no ez, nahi duna, baina, bueno, horta ertengoa bentze. Zela zatoz? Bueno, niko guakin, ikustea pixka semuz nahon, oin arte mendikoik ez totein aurten, pareoa karrera inditxut, korros bat eta asfaltoko bat, eta honekin mendixan estrenatzea aurten. Oiana, beste favoritoetako bat, dortzala eskuan, lau zenbakiarekin, ze asmoakin zatoz, Oiana? Bueno, batez disfrutatzeko, ze azkenen urteko lehenengo karrera da, eta orduan pixka bat ikusteko gorputza zemuz daun. Talde politxa batu zarete aurrealdekoen borroka horretan, ez da erraza izango. Bai, egia esan aurte nivel altua dago, eta bueno, betire positiboa da hoi ez. Lehenengo edizioa da arzetu dalatxen? Bai, nerea, bai, beste urte batzutan saiatu nez, baina azkenen gauza batengatik beste bategatik enaiz etorri, hasi que bai, lehenengo edizioa. Imanol Goñik estrenau euen arrasate udalatx, oina 10 edizio eta ostera birtera puntuan. Bai, zorionak emotera etorrinaz, 10 urte, zorizionak. Favorito ezakit, baina bueno, guk egingo dugu eurie, gogor urtengo gara, eta bueno, pare bat orduko aleginien uste dute nino mongo dugu legerra purruet. Ez irabazteko, baina bai, horre top boss bat edo hortxe burruka horretan. Ainhoa Sanz, emakumezkoen borroka horretan zeu ere favorito zaitugu. Bai, baina nik hain favorita ez naiz ikusten egia esan da, baina bueno, gehien bat etorri nahi zondo pasatzea eta zirkuitoa nola inoiz ez deten bidea ezagutzea eta ondo pasatzea. Cross denboraldia amaitu berri dozue, akaso gaur otzailak 28 batzuendako goiz samar izango da? Nere kasuan bai, mendik gutxi ibili naiz, baina bueno, ze puntutan garen ikustea frogatzea etorri naiz gehien bat. Paula, arrasate udalatxeko laugarren edizioa izango dozu, ze asmorekin zatoz? Bueno, urteko lehenengo lasterket izango da, eta apurrete probetan ia aurren ibiltzeko kapaz garen, eta ez da egit. Nintzate zaituko gara horre gerra apurrete moten. Hasi, azkenengo urtetan hortxen iko izaitugu, podiumaren bueltan, aurten kontrara lezino batetik zatoz. Bai, bueno, hilabete gogorrak izan dien, niretako, denbora asko gonaz geldi, baina bueno, etxien ezin fallau, poliki banabil korrika izen, ez noi denbora asko korrika zinitzenen baina bueno, txukun nau, minik ez dauke, eta orduan etxien ezin fallau eta bai, itxi erabaki nauen. Hanek badaki lasterketa irabaztia zer dan, eta bertatik bertara ikusi dau zela hasidan arrasate udala 10 urte honetxan, ezta? Joe, bai, izan da kriston bidia, lehengotik gaur arte. Danetan ezberdin eta danak disfrutauta, eta modu ezberdina, baina danetan disfrutauta eta asko aldatu da eta hobera. Ze asmokin zatoz, Hane? Nire asmo berdina beti, disfrutatzea aurten be jende gazte bat dau, herriko jende pilo bat, jende be profesionala, eta espero dut danok disfrutatzea. Aurten be aurrealdekoen borroka horretan ibiltzeko ze asmorekin gatoz? Aurten eta azkeneko urtetan maila handi da, bigarren maila baten gare eta atzeko top 10 hortan burrukan ibiltzeko horribiliko da. Top 10 hemen ez da gauza gutxi, ez da gauza gutxi, baina horrekuspenak hortxe daude, ez dakit. Aurreneko taldetxo bat badakigu zein dan eta ez die gutxi gaine. Ariaran jauna, iaz belauna apurtuta lasterketa hontan, aurten arantza hori atara biharra zauen. Bai, hala da. Bueno, ondo rekupera honaz, eta hori esan duzuna, arantza kendu eta aurten bitzet oso horik eltzen garen, hasi bestela etxien galego dugu. Zelan prestatu dugu probia? Aurten azkenien asko aurreratu da, eta aurten aurre prestakuntza aldetik, igerriko epiak motzagoak izan da, baina ondo gatoz, así que, disfrutetan, girua behona da, así que, esan duen. Ongi etorri ikusentzuleok, Arrasate udalatx mendi lasterketaren 10. edizioak eman duenaren laburpenera. Saio berezia eskainiko diogu Arrasateko lasterketari, horra aurtengo lasterketaren ibilbidea bereziki aldaketa handiena hor goian zen, udalatxeko tontorretik itzuli txiki hori egiten zutelako mendi lasterkariek, esan moduan armailatik berezia eskainiko dizuegu, joan den astean beste horren beste egin genuen antzulako 8.000ekin,
Zapatuan ez zuen joan den asteko eguraldia egin eta kameralari bat edo beste oraindik amorratuta egongo da. Aste osoan eguraldi aparta izan da, justu zapatu goizean, belainoa izan zelako, belaino itxia Udalatx inguruetan eta bertako parajeak ezin izan zituzten nahi moduan erakutsi, baina egongo dira Arrasate Udalatx gehiago. Horra ikusi dituzue Larrea Anaiak ez eurak bakarrik, baita gainontzeko favoritoak ere, Ibai Larrea, Gontzal Murgoitio, Alain Santamaria, Luis Puigbert, Oier Zubeldia, izen askotxo, horra goizeko 9:30 puntu-puntuan erlojuan, hortxe hasi zen 10. edizioa, eta emakumezkotan ere parte hartze polita. Aurrean ibiliko zirenen artean, zerrendan jasota genituen Karrodila Kabestre, Oiana Zubillaga, Nerea Urteaga, Ainhoa Sanz, Leire Uribe, Garazia Basolo Aretxabaletarra, eta baita Ane Zabala ere. Arrasatearrak, badaki Arrasate Udalatx irabaztea zer den, naiz eta orain berak aitortu moduan, lasterketa beste lasaitasun batekin hartzen duen eta gozatzera irtetzen den, ondo baitaki aurrean korrikalari gazte hauek zelan dabiltzan. Ale Xaranburu Arrasatearra, lasterketa buruan Arrasateko kaleetan, ritmo bizia jarri zuen hasierako metro horietan, 481 korrikalari zeuden deituta lasterketan parte hartzera, denak etzen irtengo, seguru, bidean entrenamenduetan eta bestelako konpromisoekin jendea kanpoan geratzen direlako 800 bat lagun geratu dira itxaron zerrendan lasterketan parte hartu ezinik, horiek datorren urtean saiatu beharko dute, eta 303 lagun iritsi ziren helmugara. Hori bai, datu hori badakigu, 303 lagunek lortu dute aurten Arrasate Udalatx amaitzea. Lasterketa buruan gaude, horra Gontzal Murgoitio ikusten ari zarete, eskeralde hontan elastiko gorri eta berdeaz, eta aurrean lasterketa buruan borrokan ibili ziren Ibai Larrea, Luis Puigbert, Oier Zubeldia, Gontzal Murgoitio, Paul Ormaetxea talde txori ikusi dugu, eta ikusi Udalatxeko inguruak goizeko lehenengo ordu hortan behekaldean nahiko garbi ikusi behintzat egiten zen, baina goialdean Udalatxeko tontorrean laino itxia zuten. Korrikalariak, mehatzerrekara iristen ordurako anporretako itzulia eginda, Gontzal Murgoitio da hor lasterketa buruan, atzetik Larrea eta Luis Puigbert, Kataluniatik etorritako korrikalariak sekulako maila daukala erakutsi zuen, eta hemen lasterketa buruan emakumezkotan 3. sailkatu zen Ainhoa Sanz. Baina Oiana Zubillaga ikusi dozue hor, atzetik aurrera, anporretatik mehatzerrekara bidean, hortxe aurreratu zuen Oiana Zubillagak. Ainhoa Sanz, bat aurretsuarra, bestea bilabonakoa, mehatzerrekan aurrea hartuta, Zubillaga elastiko urdinaz, udalara bidean, udalan dagoeneko Larrea lehenengo postuan, Gontzal Murgoitio 2, Luis Puigbert 3, 4, bost zenbakidun dortxalaz Paul Ormaetxea eta haren atzetik Oier Zubeldia ikusi dugu, eta Oier Zubeldia amezketakoa izan zen podiuma osatu zuen gizona. Aimar Larrea eta Inigo Goñi ikusi ditugu hor Udalatik pasatzen, Goñik badaki Arrasate Udalatx irabaztea zer den, horra Udalatxeko tontorrean ze giro zuten, eta horra Udalako anoa postu horretan, Zubillaga eta Sanz pega-pega eginda, eta Udalatxeko igoerako irudietara joango gara, horra Larrea eta horra Luis Puigbert lasterketa buruan. Ibai Larreak irabazi du aurtengo Arrasate Udalatx, baina Joseba Iglesias saria, alegia Udalatik Udalatxerako kronoigoera hori Luis Puigbertendako izan da. 23 minutu eta 28 segundutan egin zuen Gironako mendila asterkariak igoera hori 13 segundu gehiago behar izan zituen Ibai Larreak. Eta beste horren beste gertatu zen emakumezkotan. 2. postuan sailkatu zen Karrodila Kabestrek sekulako igoera egin zuen. 30 minutu eta 24 segundotan geratu zuen erlojua, eta Hueskara joan da aurtengo Joseba Iglesias saria emakumezkoen kategorian. Gertatzen dena da Udalatxetik jaisten Asentzioko kanalean trebezia handiagoa erakutsi zutela bai Larreak eta baita Zubillagak ere, eta bai gizonezkotan eta bai emakumezkotan, 2. zijoazen Gipuzkoarrek
aurreratu egin zituzten bai korrikalari Kataluniarra baita Hueskakoa ere, eta hortxe joan zitzaien neurri handian kanpotik etorritako mendi lasterkariei lasterketa. Adi momentu honetara Luis Puigvert estutzen, Larrea atzetik gaizki pasatzen, beste horren beste Gontzal Murgoitio eta Paul Ormaetxea ikusi ditugu hor, eta Luis Puigverten erasoa udalatxeko tontorrera bidean erritmoa aldatuaz, Larreak ondo eutxizion, baina metro batzutako abantaila hartu arren ondo eutxizion, hemen Karrodila goiko kanalera bidean atzetik pega eginda Zubillaga, hortxe irudiotan Bilabona Amasakoa, eta atzetik hortxe Ainhoa Sanz hirugarren postuan, inork etzion kendu postu hori Ainhoa Sanzi, baina berak aitortu moduan goitik berakoan aurreko bi hauek trebeagoak dira eta ezin izan zuen askorik egin. Txalo zaparra da ederra, Karrodila Kabestrerendako helmugan esan zigun momentu batzuetan unkitu eta negarrez hasteko puntuan ere egon zela. Txalo asko, jende asko, eta etzen horregoteko bat ere giro onik, baina jende asko igo zen udalatxeko inguruetara mendi lasterkariak animatzera. Erritmo oso honean esan dugu sekulako igoera egintzuela Karrodilak atzetik ondo eutxizion Oiana Zubillagak, eta gizonezkoen borrokaragoa zorra Luis Puigvert kronoigoera hori amaitzeko puntuan udalatxeko tontorrera bidean sekulako igoera egin zuen, lehen ere esan dugu, ez du errekorrerako balio, izan be, lehenengoz egin dute igoera hau, horra Larrea atzetik etzegoen binartean aldea hondirik, atzetik zetorren Zubeldia ere ondo betik gorakoan amezketarra, Gontzal Murgoitiok sufritu egin zuen igoera horretan, Elorrioarrak ez zuen nahi moduko igoera egin, Aimar Larrea irudiotan, eta goitik berako lanak hasiko dituzte orain korrikalariek, lasterketa buruan zijoazen Larreak eta Luis Puigvertek, ordurako Larrea aurretik, Asentzioko kanaletik bera, dron irudi ederrak, goitik berako lan horretan, Larrea eta Puigvert zela ibili ziren ikusteko. Emakumezkoen lasterketa buru da, Karrodila Kabestre atzetik, Oiana Zubillaga, oso segundu gutxiko tartea bien artean, baina udalatxerako tartean, kronoigoera horretan 26 bat segundu azkarragoa izan zen Karrodila Kabestre, naiz eta aurrerago goitik beherakoan Zubillagak bere legea ezarri. Horra tontorrean, Karrodila Kabestre, hortxe hasi zituzten goitik berako lanak, behelaino itxi horrekin, etzegoen askorik ikusterik, horra Asentzioko astarnak Karrodilaren atzean, baina ordurako aurre hartua zion Oiana Zubillagak, eta helmugar arte ez zuen ostera ere ikusiko. Aurrean, Ibai Larrea, ordurako, udalarako bidean atzera begira bazekien gain-gainean zeukala Luis Puigvert, zelako lasterketa azken metroetar arte etzen irabazlea. Erabaki, eta horra lasterketa burua Oiana Zubillaga, udalatxetik behera elastiko urdinaz ikusten ari zarete, poliki gainontzeko mendi lasterkariak udalatxeko tontorretik igarotzen, tarte neutralizatua zen hori, hor korrikalariek ezin zioten batak besteari aurre hartu, norbera tarte horretara iritsitako postuarekin irten behartzen bertatik, eta hor ikusten ari zarete Oiana Zubillaga jaitsiera ederra egiten. Ordurako atzean utzia zeukan Karrodila Kabestre eta udalan 3 minutuko aldea zeukan Bilabonako mendilasterkariak. Bitartean udalara bidean Ibai Larrea badirudi Antzularra lasai asko datorrela bakarrik ibilbidean, bada 20 segundura zeukan Luis Puigvert. Bitartean udalatxitik jaisten 3. postuan zetorren Ainhoa Sanz irudiotan. Horra Larrea, horra ostera ere lasterketa buruko irudiak udalara iristeko metro gutxiren faltan
ordu bat 39 minutu eta 24 segunduko denbora egin zuen. Larreak udalan, segituan ikusiko dugu bertan, irudi ederrak udalatxek eskaintzen dituenak. Esandako moduan, Horra Ibailarrea udalako auzoan, ordu bat 39 minutu 24 segundu, bada 21 segundutara zetorren Luis Puigvert. Ordu bat 39 minutu eta 55 segundotan geratu zuen erlojua udalako auzoan bigarren sailkatu Gironako korrikalariak eta Horra bien arteko leia. Egurrean etorri ziren udalatik Arrasatera 10 segunduko tartea jantzion. Atzetik zetorren Luis Puigvertek Ibailarreari, baina Antzuolarrak ondo eutsi zion azken unerarte 22. kilometroa eta ikusi bien artean ze alde txikia. Atzean dator Luis Puigvert, horre 50 metro daude, baina jaunda jabe aurten ere 3. urtez jarraian. Ibailarrea ordu bete 51 minutu eta 58 segunduko denbora eginda eta 13 segundutara Luis Puigvert Palacios Gironatik etorritako mendi lasterkaria. Behondeiela biei sekulako erakustaldia eman zutelako Arrasateko kaleetan eta ikusi ze garesti egon zen podiuma Horra Oier Zubeldia, Amezketako korrikalaria 3. eta 4. postuan gainean Elorrioko Gontzal Murgoitio. Horra, gizonezko protagonistak podiumera igo zirenak eta emakumezkoen borrokara joango gara jarraian, hor baina etzen horren beste emozio egon, irudiotan dozuen Oiana Zubilagak udalatxeko tontorra zeharkatu eta hortik aurrera erakustaldia eman zuelako. 2 ordu eta 3 minutu egin zituen udalan, hortxe irudietan, bitartean gizonezkoak helmugaratzen, 5. izan zen Paul Ormaetxea, 6. Ibai Angulo, 7. Aimar Larrea, 8. Inigo Gereta, 9. Gaiz Kalasa, eta 10. Imanol Goñi ikusi dugu helmugan. Emakumezkoetan, Horra, Oiana Zubilaga, Andre eta Jabe, aurtengo lasterketan, 3 minutuko tartea aterazion. Karodila Kabestreri udalatxera batera iritsi ziren, baina hortik bera, emakumezko honek, Bilabonako mendi lasterkari honek erakustaldia eman zuen. Gernika oinezkoen zumardira bakarrik iritsi eta azken kilometro horrekin nahi moduan gozatu izan zuen Arrasateko kaleetan, ikusleen txaloak jasotzen, etzeukan aparteko estuasunik esan moduan 3 minutura zetorrelako Karodila Kabestre. Irribarrea hoan, 4 zenbakidun dortxalarekin, Oiana Zubilaga, 2 ordu 19 minutu eta 27 segunduko denbora eginda, Arrasaten nagusi, 2. sailkatua ikusiko dugu segituan Hueskatik, Estadilatik etorritako Karodila Kabestre Horra. Gozatu ederra hartuta 2 ordu 22 minutu eta 23 segundutara, alegia 3 minutura, 8 zenbakidun dortxalarekin, eta 10 zenbakidun dortxalarekin Ainhoa Sanz Urretxuarra, hau ere helmugan lasterketa oso txukuna eginda. Zorionak, Oianak, goizean esan diazu, urteko lehenengo lasterketa lehenengoz Arrasate udalatxen eta txapela, ze moduz? Bai, egia esan oso pozik, enun espero hemen garaipena lortzea, beti eukie begitaten Arrasateko karrera eta aurten behintzat posible izan dute lortzea. La carrera me ha parecido espectacular. Lasterketa ikusgarria iruditu zait, eta ian negarrez hasi naiz une batzuetan, emozioz gainezka. Azte jendetza zegoen. Lasterketa ondo joan da. Hasieran nahiko kontrolatu ahal izan dut eta udalatxera lehen postuan iritsi naiz. Baina tarte tekniko hasi bezain laster, Oianak aurreratu egin nau. Podiuma osatu duen Ainhoa Sanzekin gaz. Konta Ainhoa, zela joan da lasterketa. Egia esan da non espero emaitza, asko disfrutatu dut, eta tramo teknikotan nahiko traketxa naiz, eta, bueno, alik eta honekin saiatu naiz. Xabi, ze moduz helmugan? Bueno, ondo, apurtxo bat sufriduta, baina ondo, gustora. Zelako lasterketia izen da? Bueno, teknikua lokatza zauen da, esperotakua. Baina, nahiko ondo indo, ez gare jauzi, así que ondo. Josu, oinati txika Arrasatera, ze moduz? Hombre, gogorra, entrena egiten du, baina holako aldapa honekin da gogorra egiten da.
azkenian. Normalian zuek aloinako igoeran da ibiliko zarete, ez? Ba, ontxe danetan apunta itenga, azkenian sorteo bidez izaten danez, ba, eta kasualidadia mengu bat tokau eta aloinako ez. Así que honekin konforma bihar aurten. Hane, goizien egon gare, gustora indakuaz? Oso gustora, disfrutauta, lokotxa egonda, baina, bueno, manejatzeko moduen, gustora. Goizan jente asko zebilen. Bai, jende pilo, bat, zoragarria da, benetan, bai, jende. Eta hemen elmugan be urtetik urtera gero eta jente gehiago. Bai, egisa daia Monterronetik ia sartzen zarenean, azten zareia jendia entzuten eta dana pasillo badia, arbolapetatik nago, zoragarri. Julen, zenbagarren arrasate udalatx? Ez dago tiraipez, 3-4 edizio inditxut, bai. Joan zara ikusten arrasateko lasterketa hau zela hasten dabilen orduan. Bai, jo, egisa da postekua da holan hastia eta horren beste gente gotia, aldi berian korrikalari zendako badauko aurkako egoera bat, ez? Gero eta ziagoa dela dorsala lortzia, baina bai, zela impliketan den herrixa eta placer bat ikustia. Ze moduz, Maili? Oso ondo. Zenbagarren arrasate udalatx? Bigarrena. Eta iaz lelena? Bai, iaz lelena eta aurten bigarren. Eta betetako edo buruan zeuketzun asmo horreik bete dituzu? Bai, ni lehenengo asmoa zan disfrutetia eta gero 3 ordutik geiztia eta lortu ez, así que oso pozik. Ze zatin jatzu zailena? Bukaerakua. Bueno, udalatik ona bera, emuntau dana berutza dela, baina da zor bi repetxillo. Ibai, aurreko astean Antzolan, gaur arrasaten, ez dut deskantzurik hartzen ala? Hemen ambientia eta holako karrera politxak eta dauzen momentuen etorrin bida, egonin bida, bai, gozada bada. Gaur gustora geratuaz indakoaz? Beti, bai. Minik eta estogun hartzen bitxartien da, mendixan era ikusitxa zenba jende gondan da zela ez gara gustora egongo. Ambientia kristona. Nere, zeure bigarren arrasate udalatx, duela 9 urte lehenengo egina, zenbat aldatzen dien gauzak? Asko, rekorridu batik hasita, ja adina be, gora doie, eta igertzen da, baina, iaz baino beto ingo eta zike pozik. Zelan joan da lasterketia? Oso ondo, bilurrakinen bilen, ze, azkenian ni asfaltokoan az, ez mendikoa anima nintzen, eta, bilurrakin apur batez, udalaitzen, eri udalaitzek bilurra muten duz ja, egun bat normal baten, gaur belainuakin eta danakin, baina oso ondo. Egon da dana oso ondo organizauta, organizazioagatik txapo, ze laguntza leku danetan, eta oso gustore beligare. Jona, Julia, gustora indakoaz? Bai, ondo, aurten apurtxo bat luziagoa eta gogortxuagoa, baina gustora, bai. Zer moduz tontorralde hori zen da urtengo nobedadetako bat, eta, bada pixkat kontu zibiltzeko zatixa? Bai, oso politxa, gainera, lainurakin eta ederra euen, kontu zibiltzeko, da, neutralizauta izen da, ondo, arriskuarik. Gustora indakoaz? Bai, ondo, igarten da, otzaila dela, ez da pirila, baina, ondo, disfrutauta. Zenbagarren arrasate udalatx? 10garrena. 10 dituzu? Baten bekale imari. Dotzalbarik eskoba moruen, baina 10 rekorriduak 10etan. Aurtengua berezizan zalantzabarik, urte hurren borobila. Bai, da gainera tontorra pasauta da, desberdina da, politxa. Politxa izen dago ikalde hortan bertaraino ailegatzia? Bai, pizkat arriskutsu hauen, baina, bai, ondo. Gustora indakuaz? Bai, oso gustora, posik. Beste 10? Alba da, bai. Beste arrasatear bat elmugan nere ze moduz? Ondo, bai, topa disfrutauta, kriston animuak eta, oso, bai. Zenba jente ibilbidean zier? Eske pasada bat, hasieratik eske hori apuntxa guretzako. Gustora indako lanaz? Bai, gaina disfrutauta, kriston paraji daukogu, así que ezin gehiago eskatu. Ze moduz goialdian? Zer, barkatu? Goialdian, tontorrian zer moduz? Ondo, gaina hor, goiesten ezin zan aurreratu eta poliki, baina ondo zauen. Ni gozatu inot, egiz esan da, apur bat freskura hori eskertu itzen da, eta urtero bintzat oso hori bagaz hemen egongo gare. Lehen hasi askalatekin begonaz, eta esan dutzet, zuek korrikalari moduan bai, baina burmuin erdi be eukiko duzue pixkat, gatzagako mendila azterketan pentsetan, eta ez dakit mendik idearen bat edo beste atara duzuen. Bai, beti apur bat olako hauseak, detaileak apur bat fijetan gare, eta, hasi seguro aurrien ibili dela beste gauza batzutan, neuke pentsetako denpora apurtxako egixo eukio torratzien. Alkortasun honez gero veteranuen taldean bezartuko zaitxugu, ze moduz, azteko, zenbat arrasatu udalatx? Kenduta pare bat erolan, beste danak, eta penakin, porri guztako gaten danak itxia, baina izen izan dauen da, ondo, gustora. Aurtengo 10garrena berezitza izen da, zeuek lasterketa barrutik igarri dozue berezitzasun hori? Hombre, beti da kriston ambientia eta holan da, azkenien etxien korreka itxia, aunque ez izan 10garrena, beti
daukuzu hori, ez? Nervixo punto hori eta elegante ibiltzen gare, disfrutau, jente ezagun pilo bat, eta bueno, erto. Ez da modu txarra urtea hasteko. Ez, egin ez da oso ondo. Lehenago jantzi itxan nuan dorsala, baina mendixen ondio ez, asfaltoko batin da neukan. Baina bai, estreno ona mendiko temporadiak inazteko, bai. Lehia ederra eukidozue zeuk eta Luisek. Bai, oso fuerte dago bea, gorakuan bea geixo izen da, aurreatu inau eta bea gora lehena baileu da, eta hortxe ibiliga tramo batzutan bea aurretik, ni beste batzutan, da, bai, gogorra izen da, bai. Badakite oinartian atzian itxi ezinka ibilizarela Luis, emuten dago esan dotzazula satoz nere mendi inguruetara. Bai, neukan gu bea irabazteko, egixe esan da, baina nik uste dute hori, norbean mendi inguruak izen da, beti plus badala eta igual horregatik hartu gatela aurria gaur. Luis, lehia ederra izan duzue, zuk eta Ibai. Ha sido una pelea muy bonita. Bai, oso lehia polita izan da egia esan, oso lasterketa lehiatua. Beti dago ondo ez dutzen zaituen norbaitekin joatea, Ibai oso indartsu egonda, azkenean 12 segundura geratu naiz, ezin izan dut harrapatu. La carrera muy chula, ojalá hubiera. Lasterketa oso polita izan da, goian denbora hobea egin izan banu, hala ere, batzen den jendetzarekin dena askoz atseginago egiten da, errepikatuko dut bai. Para repetir, totalmente, sí. Amar historian esperientzia bizi errazi digurtu dago gurbait, mila esker.